gainera gu gainera gaztiok kontzientzietako ze arazo edo ze kontsekuentzia hokin aldauzen urtetie barrandan eta holan. Eta iruditu eta hitzaldi bat dela oso importantie jakiteko zer ez dugun inbier edo zerrin biherko gehin. Lagungarria. Hitzaldi hau ikusi baino lehenago nintzen hartarazten ze kontsekuentzia deko zen gidatzeak eta alkohola eta droga hartu ondoren. Eta iruditu oso garrantzitsua ze egin dozte beste modu batera pentsatzen. Zenitartekoek eta lan eikie berba euren esperientzietatik eta lan inpaktietan dago asko eta niri behintzat eitozte hausnartzie ze gauza egiten dugu zen eta lan. Honekin dauz hausnarketa asko zuk eukitzie zure barruen, ze ikustozu adibidiek bai eta egon dien istripuek duen nahi tozu hausnarketa. Etorri da zuhiltzaile bat, eta esan dau aurkitu zala aeta eta bere semia. Usteot, aetan burue, bere semien hainketan usteot, eta hori inpakta uste bastante. Istripuaren momentue da bizitzan gordeko duzun oroimen bat. Da hor, nik ikusi nabezan ambulantzia, argiak, jende pilue, eta heltzen zara, da handau zure ama, da zure amaren hitzak die, da inoz, hasten diren hitzak die, eraitz harrapatu eta hil egin dute. Zuen edade ingurukoak edo pizkat sartxu hauak, neguko egun baten, edurrezan, da eskolara joan berrikoan, etxetipai urte bene eskolarantza, da hiru mutil, joan ziren autobusien eskolarantza, da beste bat gurasoan kotxien. Eskolara heldu zienien, kotxien joan zanak esatzien beste hiruri, benga, guazen edurtzara. Da, klaro, goiza luzetu zan edurtzan, da gero prisak sartzen die. Hain suerte txarraz, kurbe baten, zuzen joan ziren, da kamei baten azpiti paseu zen kotxie. Jun ginen kotxera 10 metrora zeuela, da uhartu ginen kopilotoa neska bat zan, da bizirik eguela ondino. Eta erangendun, baina, klaro, beste hirurek aplastete esan. Nire gustatu zaitze interesgarria da publikoaren opinioa entzutea eta zer iruditzen zaien gai. Ze holan ikusi alda pertsona ezberdinen ikuspuntutik eta gustatu dut. Badakizu abadinon, non dagoen istripuak izateko arrisku gehien? Ez, ideari gabe. Bueno, a ver. Bueno, rotonda bat, ez dakit. Bale, zer rotonda? Muntxarazi. Osondo? Eskerrik asko! Ondo zabiltza! Txalo, bat mireni, bai, venga! Dauela oso ondo urtetik parrandara eta nahi duzun dana, baina gero jakin biogu zela ze kontzekuentzia ikusen hori. Gidaren esenan ez jatela pasako ez ez, ongona sadi eta holan, eta ez dut hartuko ez drogak ez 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 pasetako. Azkenien ekitaldi hau nik behintzet aukingot beti buruen, gogoratuko gaiera asaldu da bizen gauzak eta holan, eta azkenien asaldotzu ez gauza batzuk pasau dira gainera irudizegaz eta holan izen di oso fuertiek, eta nik ustot dekoten inkarneta edo lan gogoratuko zera asko irudizegaz. Da argi eukin, istripu batetik inor ez dauela libre. Ez zuek eta ez gu.